Nongoa zara? Turkiakoa. Zego, ai. Eta? Zer da araletik gehien gustatzen zaizuna? Jendea eta itsasoa. Eta neskak? Oso politak, zuek bezala. Ondo gordeta zenukani. Super guapoa. Zer gertatzen da? Osea, pastilla bana bota diet basura eta beira, flipatzen da beltza. Gilipoias bat zara. Ei, neska, quieto. Segituan pasatuko zaia efektua. Joder, zer egin dizute zuri, Zer ez, baina ez zaizkit frikiak gustatzen. Gero eta okerrago dago. Etxera eramango. Ze, hartuko beste bat gurekin, ontzarago azan. Ez, etxera joan behar dut. Ba, iretzat okerrago. Aio, pelaio. Zurekin hitz egin nahi dut. Da, orain ezin dut. Prezakan abi. Esi! Zurekin noa. Ez, saidekin ligatzera noa. Badakizu zerbait Jesiri buruz? Jesiri buruz? Ez, eba. Ez agertzen. Ba, ez. Atzurin ikusi nuen azkenekoz. Kontzertu ondoren ez zinen berarekin egon? Ez? Zure atzetik atera zen? Ba, enuen ikusi. Ze harreman mota zenuen Jesigaz? Zan dizueten eukala inolako harremanik. Baterez? Zer esan dituzu? Ez zen hori ezagutu ere egiten? Noski ezagutzen nuela. Badakizu. Jesi nahiaren laguna zen. Etzera etortzen zen klase partikularra jasotzera. Zure etzera. Ni bizi naizen etzera. Sait, une honetan poliziarekin hitz egiten ari zara. Egia esatea komeni zaizu. Asko daukazu jokoan. Begira, momentu honetan, zeu zara Jesiren heriotzaren susmagarri nagusia eta bakarra. Zer gertatu zen gau hartan? Zeu zer bota zizuten edarian, ezta? Sustantziaren bat bota, kontrola galdu zenuen. Eta gehiagikeriaz jokatu zenuen Jesigaz. Orduan zer da gertatu zena? Bezerrez. Nik badakit zer gertatu zen. Jesi gustatzen zitzaizun. Eskolako lanak egiten omen zen izkion beti. Berarekin gau hartan zerbait izan nahi zenuen. Baina berak ez esan zizun. Ez zuela ezer nahi zurekin. Horregatik izan zen, ezta? Horregatik hiltzen nuen, ezta? Ez, enuen ezer nahi Jesirekin. Orduan zergatik hiltzen nuen. Gau hartan bereziki guapa zegoelako, burua galduzunelako, ez esan zitulako, zergatik, Aimar! Baina hil egin zenuen, ezta? Bai. Nor izan da? Alain, nire laguna. Alain? Bai, gau hartan nirekin zegoen. Bera bakarri jakin zezakeen gorpan zegoen. Alain zurekin zegoen? Bai, berak esan zidan. Ni nintzen ezardaz akordatzen. Alainek esan zidan, Jesi nik hil nuela. Eta ero moduan egonez, izututa alde egin zuela. Baina lehengoan, bisitan etorri zenean, ez zuen gauza bera esan. Forentxeak bidale berri du. Jesiren azazkalen azpian aurkitu dituzten epitelioak, ez dira Aimarrenak. Aimarrek konplize bat izan dezakeen susmoa daukagu. Jesiren lagun bat izan daiteke. Gau hartan atxurien zegoen norbait. Edarietara pilurak bota zizkizuena agian. Zuk ez zenuen ezer arrola sumatu Jesi eta mutilo horren artean? Ez. Egia esan ez dakitzen bota zizkigun pastillak. Eskizofrenia daukat. Iepa, guapa, nola zoaz? Etxera. Etorri nirekin fanora. Egun sentia ikustera noa. Paso. Amari goizungo nintzela esan diot. Jesi, etorri nirekin, Sentzu bakarrik. Ez joder, utzi pakean. Drogatuta zaude. Ergeloiek pastilla jarri dizkizute. Desiatzen zaude, Kabroi bat zera! Puta zekintzio!
Listo, kontrolpean dana. Bidali anbulantzia bat. Tiro bat dauka besoan.